ubidea ikusi dezakegu, ubide naturala, Lemotza ibaia bertatik pasatzen zen, eta horrek esan nahi du ingurune honetan izugarrizko aniztasuna zegoela, bai animaliekiko eta bai landareekiko. Azken urteetan eremu guzti hau asfaltaturik egon da eta Sopelako udalak ekintza desberdinak garatzeko erabili izan du eremu hau. Baina azken urteetan bertako balore naturala berreskuratu nahi izan da eta horretarako zenbait proiektu garatu dira. Proiektu horien helburu nagusia izan da alde batetik bertan ikusten diren biputzuak ezarri eta horrela autoktonoak diren animaliak erakartzea. Beste alde batetik, inbaditzaileak diren landare espezieak, landare espezien bidea moztea edo landare horiek atzera egitea, eta beste alde batetik bertako basoa berreskuratzea. Horretarako bertan ikus ditzakezuen zenbait landare individuo landatu dituzte eta berranatzen prozesua garatu. Informazio guztia kontuan izanik zera proposatzen zaizue. Hausnarketa bat egin ezazu. Nola imaginatzen duzue zuen eta urtera honako eremu hau. Ze bioanistasun maila izango du eremu honek eta nolakoa izango da bertako basoaren garatze maila. Ez ahaztu zuen dokumentuan hausnarketa honetaz aparte argazkiak ezartzea, horrek zuen hausnarketa edo proposamenak indartu egingo baititu, eta ez ahaztu ere koordenatuak bertako koordenadak hartzea eta lanean zehaztea. Proposatzen zaizuen bigarren puntua eta oso erabilgarria dena da bertan birlandaketak egiteko erabili diren landare espeziak identifikatzea.